Kaixo, zer moduz, Bergarako Errekalde jauregiaren atarian gaude. 18. mendearen erdialdean hementxe bizi zen Peñafloridako kondea. Eta hementxe banatuko dira aurtengo Kafe Luiar sariak. Ongi etorri, Teknopolisera. Errekalde jauregian, zientziaren iraganeko istorioak eta egungo bizipenak biltzen dira. 18. mendera salto egingo bagenu, Peñafloridako kondea aurkituko genuke bertan, Xabier Munibe Azkoitiarra. Bera izan zen, beste bi azkoitiarrekin batera, Euskal Herriko Adiskideen elkartearen sortzailea. Eta elkarte horrek eta Peñafloridako kondeak sortu zuten Bergarako mintegia. Duela 230 urte inguru, Bergarako mintegi horretan isolatu zuten wolframa Eluiar anaiek. Taula periodikoarentzat elementu bat gehiago. Ospea Eluiar anaientzat eta izena Bergarako mintegiarentzat. Urteurren horren harira, Eluiar anaien eta Bergarako mintegiaren lana eta ekarpena gogorarazi nahi ditugu. Horretarako eman diogu edizio honi Eluiar efektua leloa. Eta zer da Eluiar efektua? Eluiar efektua da sormena, elkarlana, divulgazioa eta disiplina artekotasuna. Horiek dira zientziaren ikerketaren eta aurrerapenaren oinarrian dauden balioak. Balio horiek Eluiar anaiek eta Bergarako mintegiak utzi diguten ondarearen parte dira eta Eluiarren izateko arrazoia. Aurten 8 lan onartu dira zientzia kazetaritzaren arloan. Eta horien artetik, Zumaiako Baleike Herri aldizkariko kazetari Gorka Zabaleta Lopetegiren angulari erradiografia lanak irabazi du saria. Eta radiografia esaten detenean, literalki ari nahi. Zuek sekula ez tezu ikusi horrela angula bat. Hau angula bada. Ez da normalian ikusten dugun kolorei gabeko xistrin hori ez da. Honi nortasuna ikuste zaio, izaera. Gaur Zumaiako arrantzaleek atera dira angulak arrantzategera, betiko moduan, baina berezitasuna da harrapatzen dutena guri emango digutela, hasteko teknikariei. Ankiraren egoera da nahiko larria. Populazioak berakada nabarmena egin du eta horren ondorioz kudeaketa plan bat egin da. Iaz egin genuen probatxo bat, Oriako errekan, eta ondorio izan zen modurik egokina zela zuzenean arrantzatutakoa urgora eramatea, ez? Bueno, neko, guk alain jende guk. Zada, azaldo aldagoia, no? Bat eta bi ale. Zumaiko arrantzaleek lortu zituzten 2 kilo 300 piko. Batzuk beti hiltzen dira, eta hil zaizkigu 100 piko gramo, oso ondo dagoena, eta gelditzen direnak askatu ditugu hemen, Urolako goi partean, Azkoitia pasata, eta zergaitik aukeratu dugu leku hau? Leku hau ikusten duzunen, da nahiko leku ona, habitat honekoa, harriek eta dira egokiak egirarentzat hor bertan eskutatu daitezkelako, uraren kalitatea ona da, baina gaur egun ez dago aingirarik. Urbera badaukate presa bat, eta presa horrek ez dieman mientzen ona heltzea. Orduan guk egin dioguna da, errestu ona pasatzea. Udan etorriko gara berriro, neurtzera oraindik aingirak hemen dauden, biziraupen ona eduki duten eta bat, eta gure helburua da lortzen duten berriro aingira zigarkara bihurtzea eta zargaltzuetara bueltatzea.
Hurrengo fisika ikasgaian teleportazioaren aukerez hitz egingo dugu. Eta zientzia divulgazioa izpide, eman diezaiegun saria 2013ko divulgazio artikulu orokor onenari. Zientzia kazetaritza arloko lanak baloratu dituen epaimai berak izan du kategoria honetako lanak epaitzeko ardura. Onartutako 12 lanen artetik, epaimaiak Gorka Azkune Galparsororen fikzioa errealitate bihurtzen denean lana saritu du. Lan honen bidez, teleportazioa zer den azaldu du Azkune. Artikulu oinarritzea teleportazio kuantikoan, teleportazio kuantikoa da, esango genuke guk daukeun idea hori, Star Treken ikusi deun idea hori teletransportena. Idea hortak gehienak gerturatzean ideia zientifikoa, Orduan, ideia da azken baten sistema kuantikok teleportatzeko gai garela ja gaur egun, beste sistema kuantiko batzuk erabilita tarten, baina esango genuke bidaltzen dan lekutiken, bidaltzen dan lekuraino tarte horretan inongo kanal fisikorik eta ez dago. Hala ere, artikuluan erakustea nola teleportazio mota hori ez dan guk imaginatzen duna bezalakoa, Atomok, fotoiek, elektroiek, protoiek, oso gauza txikiei buruz hizketan. Hor, efektu kuantikok nabarmenak die eta kuantikak dauzken propietate lanak erabili daitezke eta horregatik lortze dugu horiek teleportatzea. 3 urte laborategian pasatu eta milaka arrain aztertu ditu. Eneko Batxiller Donostiarrak Bizkaiko golkoan dauden espezie pelagiko txiki nagusien dieta zehazteaz gain, elikatzean arrainen artean suerta daitezken lehiakortasun eta mugak aztertu ditu. Hau da Bizkaiko golkoko antxoaren ekologia trofikoari buruzko lehen ikerketa. Arrantza ikerketak erakutsi digu batetik klima aldaketa dela eta bestetik gehiegizko arrantza jarduera dela medio, ekosistema zaintzen ez balin badugu, arrantzaren egoera are okerragoa izan daitekela etorkizunean. Horretaz gain, adierazi du arrain espezien arteko elkarrekintzek ere eragin handia izan dezaketela itsas ekosisteman. Espezie pelagiko txikiak zooplaktonaz elikatzen dira. Arrain handiagoek aldiz, harrapakin handiagoak jan ditzakete, baina harrapakin txikiak ere jaten jarraitzen dute. Gainera, arrain handiek txikiak jaten dituzte, eta espezien arteko arrautza eta larben harraparitza ere badago. Horrek esan nahi du, elikagai iturria berbera dela antxoa batentzat eta berdel handi batentzat. Elikagai iturretan beherakada badago, lehia gerta daiteke espezien artean. Horrek guztiak inpaktu ekologikoa ekar dezake. Ekosistemen ezagutza handitze honek bermatuko digu nolabait etorkizunean ere arrantza jarduera sankor eta iraunkor bat bermatzea. Plataforma kontinentalean, ezponda kontinentalean baino zooplankton kontzentrazio handiagoa dago. Batxillerrek espezie pelagikoen urdaiak aztertu ondoren, jakin du antxoa gazteentzat ezponda kontinentalaren ingurua elikatze eremu hobea dela plataforma kontinentala baino. Bertako uraren uhertasuna txikiagoa delako. Hala, harrapakinak izatzea errazagoa da eurentzat. Antxoen arrautza kanibalismoa eta sardinen harraparitza ere kontuan hartu behar dira. Espezie pelagikoen elikadurak inpaktu zuzena baitu antxoen hilkortasun goiztiarrean, eta beraz, baita biziraupenean ere. Eta etorkizuna ikertzaile eta divulgatzaile berriek eraikiko dute. Ez bakarrik, noski, baina horiek seguru egongo direla tartean. Horietako bata gure hurrengo sariduna. Eman diezaiegun sarrera beraz, egilearen doktore tesian oinarritutako divulgazio artikulu onenaren sariari. Aurtengo edizioan 7 lan izan dira leian, eta epaimaiak hau jo du onena. Eneko Batxiller Otamendiren arrainak otorduetan ekologiaz mintzo dira. Eneko Batxiller Norvegian dago, Bergeneko Itsasikerketa Institutuan ari da, doktoretza ondoko proiektuan lanean. Eta bere ordez, bere laguna den Aratz Estonbak jasoko du saria. Iaz adibidez, zientzia gizartean sorkuntza beka jarri genuen abian. Kategoria honetan, zientziaren, teknologiaren eta gizartearen arteko elkarrekintza lantzen duten proiektuak saritzen dira.
Proiektu horiek izaera zientifikoa, artistikoa, zein soziologikoa izan dezakete, eta arlo zientifikoa eta soziala harremanetan jartzea izan behar da haien muina. Eta proiektu honek jasoko du Kaf Elhuyar sarien zientzia gizartean sorkuntza beka. Xabier Erkizia Martikorena, idazkera isilak, entzuteko idatziak eta soinuzko irudiak. Soinu artista, musikaria, ekoizlea, kazetaria, eta batez ere entzumenaren ikertzailea da Xabier Erkizia Lesakarra. Artelekuko Audiolab soinu laborategiko zuzendariaren egitasmorik ezagunena hau da ziurrenik. 2005-etik soinua izan dabil Euskal Herriko soinu mapa osatzeko, eta sorkuntza bekarekin ere entzutea proposatzen du. Egiaren proposamena ez dago itzurna bide soinu mapak egiten duen lanarekiko. Soinu mapa azkeneko ia 10 urteotan ibili da, izan da lako artxibo esperimental bat, non guk gure inguruneko soinuak grabatu ditugun, gure ustez informazioa gordetzen duten soinuak grabatu ditugu, klasifikatu ditugu, sailkatu ditugu, eta hor online jarri ditugu edozeinek entzun ditzan. Zer gertatzen da, soinu mapa jaiozenean arazoetako bat, kezka nagusienetako bat zen, eta zer gertatzen da orain arteko guztiekin? Nor gordetzen ditu soinu horiek? Soinu horiek guztiak testuetan eta irudietan aurkitu ditu. Garai bateko ipuinetan eta margoetan, artikuluetan eta eskulturetan. Beraz, urteen ondorioz, azkenean irakurriz, batutan kasualidadez, bertze batutan ez, bertze batutan testu batek edo irudi batek belarri ondoko bat, gaina inez pino horbilago belarri ondoko bat, emanez konturantzara testuetan eta irudietan jada bazegoela sentsibilitate hori. Irakurtzen dakienarentzat, idazkera isil hauek diotena entzutea posible da. Ikonografian badago adibide bat niri benetan potente iruditzen zaidana, eta da kuadro haitz ezagun bat, margo bat, Aurelio Artetana. Margo hortan ageri da eskusoinu jole bat jotzen, lehenengo planoan, eta bi pertsonaia ageri dira. Atzean, beste pertsona bat ageri da, bizkarrez eta entzuten. Baina entzuten ukabilak estuduta, ez? Hor badago nostalgiaren zehozer, ez? Badirudi arrantzale horrek eskusoinu entzuterakoan sufritzen duen herrimina hori errepresentatu nahian edo sartzen duela entzule hori, ez? Carlos Santistebanen hau zuk irakurri dezakezu linguistikoki, eta linguistikoki da hoixe, onomatopeien da adierazpen hotsen hiztegia. Baina bertze belarrekin entzun ezkero musika liburua da. Pentsa kri-kri, kris-kris, kri-kra, kri-kri. Erdi Aroko errenezagun eliza bateko, ermita bateko ikonografia. Baina irudi hortan edo kalbari hortan, kuriosoa da, ze Jesukristo dago gurutzeekin buelta eman da, eta irudian ageri diren pertsona guztiak daude trompeta jotzen duenari begira, eta ez Jesukristori begira, ez? Alor askotako entzule taldea trebatu eta haien laguntzarekin egingo du ikerketa Erkiziak eta paperean jarriko du topatutako materiala. 9 hilabete du aurretik entzuteko idatziak eta soinuzko irudiak topatzeko. Beraz, hor dago mundu mutu bat, ikaragarri zabala, eta oraindikan behar bada ez dena irakurri belarriekin. Nola baita eragategatik, ez? Eta urtero bezala, aurten ere, badugu irabazle berezi bat. Hau ez du gure epaimaiak saritu, ez du gure epaimaiak hautatzen, Elhuyar Fundazioaren patronatuak baizik. Kaf Elhuyar merezimendu sariaz ari naiz. Eta urtengo sariduna, Udako Euskal Unibertsitatea da. Ni eurekin ezagutu dut batez ere, udan ere batzutan etorri naiz, eta gero ja unibertsitatea. Hau
nolabait euren historia eraikin historikoa da, berezia, ez? Bai, hemen biltzen ziren ikasle euskaldunak eta gero oso famatuak izan diren irakasleak eta Kataluniako ideia batean oinarrituta erabaki zuten lehenengo udako Euskal Unibertsitatea egitea, izan zen duela 42 urte. Hemen Baionan izan ziren 4 urte, iparraldean izan ziren 4 urte, eta gero ja Iruñara joan ginen, hegoaldera, legalagoa edo zela, Larragona da eta hor ja urte asko eman ginen. Historia luzea. Guazen. Postasun handia izan da, batez ere, lehengo lan taldea, lehengo zuzendariak, Aitor hori, urte asko dira, 42 urte, eta posgafea da alako sari eta aitorpena jasotzea. Aurreko zuzendariak, lan taldea oso pozik dago, eta azken 2 urtetan diru laguntzak eta murriztuak izan dira, eta garaiak ez dira samurrak izan, orain nolabait buelta ematen ari gera, eta oso momentu honean iristen da saria. UEUk bete duen funtzioa izan da nolabait, bai esparru akademikoan, baina baita ere zientzien ere, ikerlari euskaldunen bilgunea eta ikasle euskaldunen bilgunea edo biltokia, ez? Bai, betetzen du, gaur egun ere bai, ikasleekin ez hainbeste, beste unibertsitateetan euskeraz irakasten delako, baina bilgune izan zen, eta gaur egun bilgune da, baina gehiago irudikatzen dugu sare moduan. Euskal Unibertsitateen artean eta kanpoko dauden ikaslariak eta irakasleak eta denak elkarrekin lan egiten proiektu konkretu batzutan beti gure helburua den Euskal Unibertsitatearen bidea. Gogoratzen duzu zure lehenengo parte hartzea? Kepasada sola lankideak edaman nindun, ni Euskaldun berria nintzen, eta praktikatzera, eta niretzako armaigarria izan zen, nolabait beste unibertsitateetan ikusten ez duzunan, ikustea irakasle eta ikaslea maila berean, niretzako euskeraren nolabait jangokoa zirenak edo haiekin eskaltzea edo tertulian egotea edo garagardo bat hartzea eta gero parrandak ere famatuak izan dira Iruñakoak. UEUk bera asko handitu da, aipatzen genituen hasiera horietatik, baina gainera zabaltzeko aukera duen. Hain proiektu jarraitzen dugu, beti egin duguna, ez dugu aipatu, argitalpena, liburu gintzen eta oso paper importante izan du UEUk, baina hain bi proiektu garne daukagu guretzako oso importanteak. Bada ikaslari gazten topaketa, pizkal lehengo Larragonaren espiritua berreskuratu, eta bestetik irakaskuntza telematikoan, online deitzen den irakaskuntzan, nolabait titulu ofizialak eskaintzea. Gaur egun ezin da, UNED moduko titulu bat eskaini euskeraz ezin da ikasi, etengabeko formazio hortan titulu ofizialik, eta gure erronka da hori lortzea. UEU bakarrik ez du egingo, gu proiektu bat prestatzen ari gea, eta nahi dugu bai administrazioarekin, bai euskalgintzako beste erakundeekin eta proiektu sendo bat landu eta gero martxan jarri. Bainaki, zorte hon, eta batez ere zorionak sariarengatik. Mila esker.